Egunon, ongi etorriak, mila esker zuekon aurreatzearren. Zuetariko batzuk dakiten bezalaxe, gurekin batera beste jardunaldi batzuetan ibili baitira, edo gurekin partaide izan baitira mendeurren honetan. Aleginak egin ditugu, mendeurren honetako jardunaldi bakotxean Euskaltzaindiaren emaitzak aurkezten eta emaitzak gizarteratzen. Hala egin genuen aurrekoetan, eta oraingoan aukera paregabea daukagu Atlasaren 10. liburukia aurkezteko. Aurreko egunean esan nuena berresten dut, prozesu luzea izan da. Berresten dut baita ere merezi izan duela. Eta berresten dut orain etorkizuneko apostua. Etorkizuneko apostua baita, hau ez bakarrik online eskaintzea, ez bada informazio gisa Euskaltzaindiak landu, ondu, umotu egin dituen hainbat eta hainbat osagaiekin batera, edonor urreratzen baldin bada gure webgune horretara, gure izate horretara, gaur egunean webgune horren bitartez eta baliabide horien bitartez erakusten baitugu zer garen, zertan ari garen, zer nahi dugun izan, eta behar bada nahiko genuke baita ere erakutsi zer izango garen. Horrezaitzik, hasiko naiz pixka bat nirea datu batzuk gogoratzen. Euskaltzaindiak 100 urte. Euskararen estandarizazioak 50 urte. Euskararen herri hizkeren atlasak 10. liburukia. Data esanguratsuak, bai, 2018-2019 urte bitarte honetan gure burura datozenak. Are esanguratsuagoak Euskararen kasuan, horietan laburbiltzen baitira Euskaltzaindiaren historia eta zereginak, eta zer esanik ez. Euskararen Akademiak betidanik izan duen egitasmo nagusi baten urratz azpimarragarria. Ona bada Atlasaren 10. liburukia. Helmugatik gertuago gaudela, argi dago. Data horiek berebiziko aukera ematen dutelako ahozko eta idatzizko euskararen arteko harremanez jarduteko. Izatez, euskalkiek gorpuztu eta norabidetu dituzte urte luzetan zehar euskal hizkuntzaren bilakaera eta ibilbidea. Horren jakitun izan da hasieratik Euskaltzaindia, eta lan horri lotu zaio, gogo handiz bere historia luzean. Egun ere horiek dira euskara batu eta estandar horren muina eta bizibirritzeko tresna ezinbestekoak. Gero eta ageriagoak dira euskararen aldaera diatopikoen eta estandar delakoaren arteko harremanak. Halaber, bi horien arteko nondik norakoak, biziak eta elkar eragileak dira, historian zehar izan diren moduan. Horretan jarraitzeko ere ezinbesteko lana da gure Atlasena. Oro bat, euskalkien arteko mapa berria betetzeko orduan. Pausoz pauso ibili gara, pausoz pauso ari gara. Eta euskal dialektologiaren lanak behar zuen espairik gabe euskararen atlas linguistikoa osatzea. Aspalditik ekin zion horri Euskaltzaindiak, eta luzaroko engaiamendua baten emaitza modura jada plazan dira honen aurrekariak. Aurreko 9 liburukiak eta oraingo hau. Hortaz, berriro ere Euskaltzaindiak euskalgintzaren eta gizartearen eskuetan jartzen du bere lana. Uste baitu horretan datzala bere egitekoa. Egina dagoenak, aldiz, eginkizunak ekartzen ditu, eta halaxe da izan ere Atlas honetan, EHHA egitasmo honetan. 10 liburukiotan arnaz luzeko lan zehatza aurkituko du,
liburuki hauen orrialdetara hurbiltzen denak. Jardun ugariko ekarria, baditu atzean ordu askoren nekeak eta lorrak, ongaitzak eta goraberak. Ezin bestela izan, euskararen errealitate esamoldu, doinu eta soinu askotarikoa baita, oinarrizko batasunaren sustraietan. Errealitate hori bildu, ikertu, eta paperean eta euskarri informatikoan ematen da. Egungo atlas linguistiko duinek behar duten moduan. Ezin beraz, aurrerantzean auzitan jarri, hau edo ura, zer non erabiltzen den eta zertarako, Euskal Herri osoa baitago horretan ordezkaturik. Era berean, euskaltzaindiak paperean eta euskarri informatikoan ez ezik, EHHaren liburukia bere webgunean jarriak ditu dagoeneko, eta oraingo hau ere uste dut jarrita espaldin badago berehala jarriko dela. Badaki akademiak, horrela jokatuz, egitasmo honek duen balio estrategikoa berrindartzen duela, eta aldi berean, egungo premiek eskatzen duten horri beldurrik gabeko erantzuna ematen diola, lanaren nondik norakoak egoki adieraziz. Osterantzeko asmoak eta gogoak ere baditu akademiak, orain hemen eskaintzen dena, euskararen beste baliabide linguistikoekin batera ager dadin, euskaltzaindiaren webgune horretara hurreratzen den orok, alik eta informaziorik zehatzen eta hurbilen izan dezan. Horra, besteak beste, akademiaren 100 urteko mendeurrenak ekarri diguna, gerora ere fintzen eta osatzen joango dena eta dagoeneko gorago aipaturiko webgunean konsultagai dagoena. Lan horretan, euskararen doinu eta soinuak dira partaide. Egungo teknologiak ematen baitu horretarako bidea. Hainbatez, akademiaren webgunea erabiltzen duenak entzungai izango du hainbat daturen mamia, hitza eta mintza egoki uztartuz. Egitasmo honen etorkizun ere hortik etor daitekela ezin ukatu. Metodologia ez ezik, edukia bera ere aintzat hartzekoa da. Hor dagoelako lehenik eta Luis Lucien Bonapartek egin zituen hasierako lanen ondoren, hainbat euskalariren eginalen eta ametzen emaitza erabakigarria eta eredugarria. 100 urte geroago euskaltzaindiak horretarako bidea jarri badu ere, ezin baztertu beste askoren laguntza izan duela Euskal Akademiak lagintza horretan. Eskerrik beroenak guztioi, zuzendari, arduradun, taldekide, bestelakoei, eta bereziki nola ez, laboral kutxari, berak, ahalbidetzen duelako urtez urte, eta berriro diot, eroapen handiz, lan honen argitalpena. Jarraitu ezazuela eroapen horretan. Mila esker.